Aste honetan txikira begira jarri gara, eta adibidez azaldu dugu nola sortu zen zelula eukariotoa. Lehen, zelula prokariotoek bazituzten kanpoko mintza eta barruan beste elementuak bereizi gabe beste mintz batzuekin. Zelula eukariotoak aldiz, barruan baditu bereizitako organuloak eta adibidez nukleoak edo beste organulo guztiek badute beste mintz bat eta hoiek eratzen dituzte izaki plurizelularrak. Lehenengo teoriaren arabera, lehen eukariotoa sortu zen arkea baten eta bakterio baten sinbiositik. Orain argitaratu den ikerketa batean beste hipotesi bat planteatu dute eta harren arabera, zelula eukariotoa sortzeko ez zen nahikoa izan arkea bat eta bakterio bat baizik eta bakterio gehiagok eta baita birusek ere parte hartu zuten lehen sorrera horretan. Eta hortik abiatu zen, gaur egunera arte iritsi den biodibertsitate oso hau. Eta bestetik eta bizidunak alde batera utzita, Nafarroako Unibertsitate Publikoan lur arraroak ordezkatzeko material bat sortu dute. Lur arraroek arazoa daukate, bere izenak dioen bezala, ez direla batere ugariak eta interes handikoak dira teknologian. Horregatik, bilaketa handia dago nola lortu haien propietateak dituzten bestelako material batzuk. Eta horixe lortu dute Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Burdin oxidoetatik abiatu dira, kobaltoarekin dopatu dituzte eta ikusi dute dauzkaten ezaugarri magnetikoak oso interesgarriak direla lur arraroen ordez erabiltzeko. Eta hori guztia eta gehiago, zientzia.eusen.